16. mendeko dorlak hemen behan zeuden, 8 metro berago, horrek kokatzen gaitzu errekan mailan, uholdeekin desagertzen direnean, 1853. urtean hasten da produkzio berri bat. Kasu hontan jada Productos Lenik Fabrika de Sal enpresa pribatua martxan jartzen dana. Eta enpresa pribatu honek eitzen dagoena da, oin ikusgai daukogun eraikin honetan gatz egiten hasi. Leintz bailarako Leintz Gatzaga herriko Gatzagan izan gara. Gatza ustiatu izan da bertan, dakigunaren arabera gutxienez 10. mendetik aurrera. Herriaren izenak berak herriaren inguruan dauden gatzaga garrantzitsuetan du jatorria. Gatzaga horiek izan ziren herriaren sorreraren jatorri, hori eta Gaztela eta Arabako goiordokiak lotzen zituen pasabide naturalean dagoela kokatuta hiribildua. Orain gatzaren ustiaketa etenda badago ere, Gatzagak ez dio mende eta mendetan zehar ogibide izan duen gatzgintzari bizkarrik eman, eta Gatzaren museoa egin dute, Gatzagak zeuden tokian bertan. Goazen gaurko museoa ezagutzera. Gatzagako gatz museora egiten duenak gatza egiteko erabili izan diren 3 sistema edo aro desberdin ezagutuko ditu. Gatz mota desberdinak eta horien erabilerak ere bai, eta herriak ustiaketa honekin historian izan duen lotura ere bai. Izan ere aspaldidanik egiten da gatza Leintz Gatzagan. 1947. urtetik ja azten die dokumentu zehatz batzuk hitz egiten Gatzagako gatzari buruz. Aipamenak die, egoten diela horrelako donazio batzuk, San Millan delako Goiako monastegira, eta bere etxetxo baten buruz berba egiten dau. Kasu honetan etxetxo honek adierazten dau dorla bat, gatz egiten den etxearen izena. Etxea izaten dugu, baina berrez ezien etxe bizitzak zien gatz egiten zen hola bat. Eta hortik aurrera ja, lusatzen gara ja, 1321. urtean, hiribildua sortu zenekoa, Alfonso Hamaika erregeak emandako hirigutunari esker. Eta hor ja pixkaia gauzatzen da Oñatiko kondearen etorrera, gatz ekoizpena garai horietan nolakoa zen eta nola banatzen zen. Oraintsu arte, 20. mendera arte alegia, gatzaren helburua gehien bat elikagaien kontserbazioa zen. Beraz, oso egiteko garrantzitsua izan du mendeetan gatzak. Gatza lurrunketa prozesuaren bitartez egin izan da Gatzagan, modu horretan ura eta gatza banatzen zirelarik eta ondoren gatza kristalizatu. Gatzagako gatza egite sistemak historian zehar 2 aldaketa nagusi izan ditu. Eta horiek dira bisitan zehar, bisitariak ezagutuko dituenak gehien bat. Aldaketa nagusiak gauzatzen dira gutxi gora bera 16. mendean, Oñatiko kondea hemendik joaten danean, eta gatzariak hasten die berreskuratzen gatzen jabetza, Gatzagaren jabetza. Eta hor badau datu konkretu bat dala, kontzejuak bildurra dauka beste monopolio bat gertatuko den Oñatiko kondeak ezarri dauen antzerakoa, eta arrazoi horregaitik sortu arazten dau gremio hermandade bat. Gatzarien gremio hermandade honek arau batzuk ditu, eta horietako batek esaten du pertsona batek jabetzan ezin izango duela dorla bat baino gehiago izan. Eta erentzia zero donazioz lortuko balu beste bat o beste baten zati, urte horretako epea luke dorla horren jabetzaz kentzeko, ez? Eta horren araberan badauz beste hainbat lege, eta bermatzen daubie dorlen funtzionamendua egokia izatea. Beste aldaketa nagusia izan leike uholdeen ondorioz sortzen den aldaketa. 1834. urtean Olaun errekak izugarrizko uholdeak sortzen ditu eta dorren infrastruktura guztia aldatzen da. 16. mendeko dorlak hemen behan zeuden, 8 metro berago, horrek kokatzen gaitzu errekan mailan, uholdeekin desagertzen direnean, 1853. urtean hasten da produkzio berri bat. Kasu hontan jada Productos Lenik Fabrika de Sal enpresa pribatua martxan jartzen dana. Eta enpresa pribatu honek eitzen dagoena da, oin ikusgai daukogun eraikin honetan gatz egiten hasi. Gatz egite antzerakoa, beste hainbat aldaketa batzuekin, baina aldaketa nagusia da lehen horbean egiten zen gatza, orain goian egiten dela. Baina ur gaziputzua mantentzen dela horbean. Orduan altxatu behar da, behan dagoen ura, gora. Eta horretarako jarri zuten putzupada gurpilaren sistema. Dala, gurpil bat,
gurpil hori, putzupada gurpil hori errekako urarekin mugitzen dana, ez da nahaztu behar ur gaziarekin, bai? Hori da errekako ura, ur geza, ur hori iristen da errekara, gurpilera, eta berriz errekara bueltatzen da. Eta horrek, motor horrek jartzen du martxan paternosterra, daukana errosarioa, dala katea, eta kate horrek bueltaka tubo batetik zeharkatuta, vertikalki igotzen du ura beko urgazia gorantz. Eta hortik ja, ubiden bitartez, garraiatu daiteke nahi den lekura. Hogeigarren mendean industrializazioaren garapenarekin gatza egiteko moduan aldaketak izan ziren. Eta hura izan zen hein handi baten gatzagaren itxieraren sorburua. Arrazoiak askotarikoak, elektrizitatearen sorrerak etxetara oskailuak ekarri zituen batetik. Produkzio sistema industrialak koste handiak zituen eta itsasaldeko gatzagak euren kokapenagatik merkaturatzeko momentuan konpetentzia handia ziren barnealdekoendako. Hogeigarren mendeko ekoizpena da modu industrial bat, bai? Honek jarraitzen zuen aurrera, hemen gatz larria egiten zen, eta gatz fina edo kalidade hobeagokoa zena, uste zena behintzat, beko eraikinean. Daia gatz hori zen industrialki egiten zena. Vaporezko makina erabilita eta presio aldaketen aradera, presio aldaketak manejatuz pixkat, modu industrialean gatz egin. Emakume ezien gatzaginak, bai, gatzan munduan, gatzegitea eraman izen daude aurrera emakumeak. Horregaitik bai manikiak eta bai maketako panpintxoiek adierazten dauena da emakumearen presentzia hori, ez? Emakumeak gatze egiten zauen eta emakumeak ekartzen zauen abarrak menditzik. Egurre ekarriko zauen gizonezkoek gurdizetan, baina abarra gatze egiteko beharrezkoek ziren, zergaitzik, lehen aipatu dut, gatze egitea hemen oso azkarra dela. Bai, suarekin da, lurrunketa azkarra da, temperatura oso altuakin jokatzen gabitzelako. Orduen, badauz momentu batzuk nahiko kritikuek diena, gatza kristalizatzen hasten danean. Gatzain leike txarra edo oso ona. Gatzagan, dorlatan, urak irakiten baldin badau, gatza ez da ona ateratzen. Inoiz ez dau irakin behar. Ordan mantendu behar da, baina ez irakite puntu hori eta berotasun maila egoki bat. Eta tarte hori kontrolatzeko erabiltzen zituzten abarrak. Esan dugu, gatza egiteko ezinbesteko osagai bat zela egurra. Sua eginez, lurrinketa prozesuaren bidez ateratzen baitzen gatza. Bada gatz museoak, badu egurrari eskainetako gune bat ere. Gatzagan gatz egitea ezinbestekoa zen suakin egitea, bai? Orduan, egur hori ateratzen zen Gatzagako mendietatik. Gatzagako mendiak gaur egun 80% publiko izatea hortan da. Garai baten privatizatu zirenean, Gipuzkoa eta Bizkaiako baso lurrazko, Gatzagakoak mantendu ziren publiko, gatza behartzutelako errementariek, ikatzginek eta gehienek ere gatzginek. Eta garai hartan saldu etzan mendi publikoa, gaur kontserbatzen dugu publiko oraindik, ez? Eta horregaitik egurraren erakusketa, eta bertan azaltzen da, ze egurrekin su egiten zuten gatz egiterakoan, eta egur bakoitzak badauka berezitasun konkretu bat, eta aipamentxo batzuk egiten dira horren inguruan. Jentiaia etortzen da gatzaren ekoizpenaren buruz ideia batzukin, ez? Ezagunak die, itsasoko gatzagak edo gatz mehatzak edo, eta azalpen hori egiten dugu, gatzaga desberdinen azalpena eta gatz mota desberdinen azalpena, gero honak gora etorten garenien apur bat hobeto ulertzeko zergaitik lehintz gatzagan gatz egitea zan suarekin, eta zergaitik lehintz gatzagan gatz mota desberdinak egin aldien eta nola egiten aldien.
ekoizpenaren arabera, gatzagako gatza egitea da oso azkarra. Orduen horren arabera, gatzaren kristalizazio mota desberdinak landu aldie. Gero gure iturburuak dauko gatzura, metalura gazia eta uretza gazia. Eta orduen horren mineral guzti horren aprobetxamentuakin, behin alda gatz gorri bat, dela metalure asko daukon gatza, eta burdin mineralen aporte egokisa daukon gatz bat adibidez. Gatzagako Gatz Museuak, zuk ez aipatu duzun gauza horrei guztietzaz gain be, ematen dozko aukera ikusteko ze sistema eta nondik bilatu behar izan zituzten eskoizpen hau aurrera ateratzeko modua, ez? Kutsupada gurpilaren ezarpena adibidez, edo azkene bigarren ustiakuntzan, lehen aipatu duten uholden ondorengo ustiakuntza horretan, nola Gloria Castellanen sistema berdina erabiliaz gatzen ekoizpena egiten zauien, eta hor asko landutako gatz ekoizpen bat izan dela eta bilatu diela teknikak hainbat lekutatik ekarriak gatz ekoizpen hori egokia izan den, ez?